Zabaiba luzeak, taldeak eta estiluak, letra sakonenak aztertzen, beti naiz aditua, melodiak zer transmititzen duen, harmoniak nola jartzen gaitu. Egunero aritzen gara, ta beti nik azkenitan. Guztien grabaketak ta masterizazioak, karatulak zein libretoak, horra nire iritzia, holtza gainekoaz galdetu idaztu, Berinetakoa jakin nahi duzu, galdetzen ez baduzu ere, entzun nazazu maitia. Ta gure gustuek bat egiten dutenean, zurarreta deitzea lortu dudanean, onartzen dut gure musika baldarra dela, baina erraietatik ateratzen zaidala.